Egunon, JavaScript, programazio lengoaia, sarrera. Ordenagailuak programatzen ikasteko, JavaScript izeneko programazio lengoaia erabiliko dugu. Zergatik? Web nabigatzaile guztietan dagoelako. Google Chromeen, Mozilla Firefoxen, Apple Safarin, Operan, Simonkeen, PaintMoonen, eta gainera makina askotan ere. PC-etan, Mac ordenagailuetan, portatiletan, tabletetan, sakeleko telefonoetan. Ordenadoreen egitura orokorra ondokoa da. Exekutatzeko programa bat, adibidez JavaScript programa, RAM memoria, prozesadorea eta pantaila teklatua. Ordenadorea, PC, Mac, portatila, tableta edo sakeleko telefonoa izan daiteke. Programako lehenengo agindua exekutatzera goaz, bar A. Agindu hau ulertuta, ordenagailuak RAM memorian lekua erreserbatzen du, eta memoriako leku horri A ditzen dio. Ordenagailuak berdin jokatzen du bigarren aginduarekin, bar B. RAM memorian lekua erreserbatzen du, eta memoriako leku horri B deitzen dio. Hirugarren aginduak A berdin 11, zera agintzen du. Gorde 11 zenbakia A memoria lekuan. B berdin A gehi B, aginduak zera adierazten du. Hartu A memoria tokian dagoena, gehitu jozu B, eta gorde emaitza B memoria tokian. Ordenadoreak ondoko pausuak burutuko ditu. Lehenengo, eraman A memoria tokian dagoena prozesadorera, berak daki eta batuketak egiten. Bigarren, esaiozu prozesadoreari batuketa nahi dugula. Hirugarren, idatzi B zenbakia prozesadorean. Prozesadoreak emaitzak kalkulatzen du. Bosgarren, gorde emaitza B memoria tokian. B berdin B bider B, aginduak zera adierazten du. Hartu B memoria tokian dagoena, biderkatu bider B, eta gorde emaitza B memoria tokian. Ordenadoreak, orduan, ondoko pausuak burutuko ditu. Lehenengo, eraman B memoria tokian dagoena prozesadorera. Berak daki eta biderketak egiten. Bigarren, esaiozu prozesadoreari biderketa nahi dugula. Hirugarren, idatzi B zenbakia prozesadorean. Laugarren, prozesadoreak emaitza kalkulatzen du. Bosgarren, gorde emaitza B memoria tokian. B++ edo B++ aginduak zera adierazten du. Hartu B memoria tokian dagoena, gehitu jozu bat, inkrementatu,
eta gorde emaitza B memoria tokian. Ordenadoreak ondoko pausuak burutuko ditu. Lehenengo, eraman B memoria tokian dagoena prozesadorera, berak dakieta inkrementuak egiten. Bigarren, esaiozu prozesadoreari inkrementua nahi duzula. Hirugarren, prozesadoreak emaitza kalkulatzen du. Laugarren, gorde emaitza B memoria tokian. Halaber, aurrekoaren antzera, A++ edo A++ aginduak zera adierazten du. Hartu A memoria tokian dagoena, gehitu jozu bat edo inkrementatu eta gorde emaitza A memoria tokian. Ordenadoreak ondoko pausuak burutuko ditu. Lehenengo, eraman A memoria tokian dagoena prozesadorera. Berak dakieta inkrementuak egiten. Bigarren, esaiozu prozesadoreari inkrementua nahi duzula. Hirugarren, prozesadoreak emaitza kalkulatzen du. Laugarren, gorde emaitza A memoria tokian. Programa amaitutakoan, RAM memoriako aldagaiak, A eta B, desagertzen dira, eta baita prozesadorean zegoena ere. Agur.